ordua Baionan lauegunaz Singarferiaren karietarat, hoi baino gutiago alere, aurten ez baita Basko asteburuan ospatu, 115 gutiago dio Baionako herrikoetxeak. Astelenuntan 7 urte betetzen dira etaren armagabetzea egin zenetik, gaur gurekin Txetxe Etxeberri eta Beatriz Molaran entzunen ditugu, aintzineko egun hauetan epaitu dituzte Parisen. Kiroletan, Biarritz Olimpik errugbi taldea 3 errugbilari ohien gidaritzapean izanen da hemendigoiti, Shaun Ugarte jokalari miarriztar ezaguna tartean, berehala entzunen dugu. Arratsaldeon Larrun kaskotik, traintxikiaren denboraldia hasi da duela egun batzu, eta gure emanaldia berriz ere itzultzen da. Gaurtik goiti berriz ere zuekin hemen, arratsalde guziz, astelenetik 8 Ongi etorri deneri. Zazpi urte bete dira gaur Baionan etaren armagabetzea gauzatu zenetik. Etaren armagabetzerako ezinbesteko gertaera 2016ko abenduaren 16an gertatu zen Luson, hain justu, Ipar Euskal Herriko gizarte zibileko 5 kide atxilotu zituzten etaren armategi bat indargabetzen ari ziren unean. Michel Beroko Irigoin, Beatriz Mol, Txetxe Etxeberri, Michel Berguñan eta Estefan Etxegara izan ziren atxilotutakoak. Ostean, bake artisau gisa ezagutuak. Azken hau absolbitua izan zen eta akusatuetatik bizirik dauden biak, Mol eta Etxeberri berriki epaitu dituzte Parisko auzitegi korrezionalean. Arma eta lehergailuak eduki eta garraiatzea eta erakunde armatu batekin harremanak izatea leporatzen diete. Leporatzen digutena onartzen dugu, egin dugu eta erraten dugu baikoja izan dela. Eta ordean izanen da egin duguna ez duzie zigortu behar zenta jende guziak gaur egun erraten dute horren emaitzak baikojak izan dira, bai bakaen dako, bai eskual gizartearen dako. Limitea da bai, arrisku handia hartu genuen, baina ez zait gustatzen esatea legez kanpokoa dela, armak agintari ematea ez da ilegala, armagabetze bat gauzatzeko. Baina biek ukatu egin dute terroristak direnik indarkeriaren aurkako militanteak gara berretsi dute. Ordura arte gaindi ezinez irudien korapilo bat askatzen hasi zen Luson eta bake prozesuan aurrera pauso handiak eragin zituen. Armagabetze prozesurako mugarri izango zen iragarpena iritsi baitzen Lusokoaren ondoren. 2017ko apirilaren 8an etaren armagabetzea eta behin betiko desegitea. Complet du 8 avril 2017 à Bayonne, 3 mois et demi après, et la dissolution d'ETA en 2017. Aucune intention criminelle de notre part. 5 artisans de la paix et sans vous, le Pays Basque aujourd'hui ne serait pas un lieu de paix. Zuekabe Euskal Herria ez litzateke egun leku baketsu bat izanen, errandu Frederik Espainiak senatari sozialistak. De pousser le gouvernement français à agir sur le désarmement des armes de l'ETA. Eta desarme hori irudikatu zen apirilaren 8an. Goizeko 9 eta 10 eman zuten albistean nazioarteko egiaztatzaileek. Ramman Ikalingan nazioarteko egiaztatzaile batzordeko koordinatzailea agertu zen prentsaren aitzinean Baionan, armagabetze prozesuaren xehetasunen berri emanez eta bertan ziurtatu zuenez, Frantziako poliziak dagoeneko badu etaren armategien kokapenaren berri. Hortik aurrera Frantziako polizia esandako zuloetatik armak erretiratzen hasi zen. Berriki argitaratu duten bideo honetan ikus daitekeen bezala. 180 polizia eta jendarme ibili ziren lanean lehergailu teknikariekin batera. Guztira 120 suzko arma, 3 tona lehergailu eta hainbat kilo munizio eta detonagailu zeuden 8 biltegitan gordeta, bakearen artisauak taldeko kideek jakinarazi zutenaren arabera.
162 behatzaile izan ziren eta kemandako kokalekuetan Frantziako agintariek armak bildu bitartean. Barne Ministerioko Segurtasun Zerbitzuak ere bertan izan ziren Matthias Felk Frantziako barne ministroarekin batera. Azken honek, lekuko gisa deklaratu du apirilaren 2 eta 3 Parisen egin berri den epaiketan, Eric Morvan orduko prefetarekin batera desarmearen egun historikoa ahalbidetuko duen isileko akordioa itzinera ekarriz. Alegia, agintariekin elkarlanean antolatu zela. Lekuko gisa baita ere, Jean-Pierre Macias justizia trantsizionalaren inguruan aditua, Koitzezen Arroendaiako auzapeza, Silvian Alo Alderdi Sozialistako orduko parlamentaria eta Jean Etxegarai elkargoko presidentearekin batera. Terrorismoaren aurkako Frantziako fiskaltzako prokuradoreak urtebeteko kartzela eskatu du molentzat, 2 urte txetxentzat. Armak eduki eta garraiatzagatik hori bai gibelapenarekin alegia deliturik egin ezean ez lukete espetxean sartu beharko. Zigortiak balimagira erran nahiko du luoson egin duguna terrorismoa zela. Eta hori ez da egia. Ordian gurentzat onargarria den erabaki bakarra da suditzea. Milaka lagunek erakutsi diete elkartasuna Euskal Herriko hiriburuetan. 5.000 jendeak izenpedura bilketan parte hartu du, sustengu biziki zabala izan da, hainitza, bai Frantzia mailako sustenguak, baita ere Euskal Herrikoak, eta horrek islatzen du benetan ze koizio baden gai horren inguruan hemen Euskal Herrian. Epaiketaren erabakia orain maiatzaren 16an ezagutuko da. Biarritz Olimpik 3 errukbilari hoien gidaritzapean izanen da hemendik Xaunegarti jokalari biarritzar ezaguna Flip van der Merg eta Marc Bayek erosi baitute. Mon grand-oncle Jean Rodillet a joué ici, mon père forcément. Moi, mon frère, on a nire bihotzeko kluba da, nire aitonaren anaiak, nire aitak, nire anaiak ere jokatu izan zuten eta nik neuk zailtasunak ditu orain, eta lanean ari naizen taldearekin argi ikusi dut orain dela zerbait egiteko unea. On pouvait pas laisser faire ça sans agir. Ezin dut utzi Biarritz saiakera hau egin gabe. On a envie de faire des choses et on a envie de voilà, on pouvait pas laisser Biarritz sombrer sans essayer d'agir. 2018an hartu zuten kluba Louis van Zangaf eta Jean Baptiste Aldizek eta ordutik azken honen polemikengatik izan dira ezagunago emaitzengatik baino. Biarritzeko auzapezarekin harreman oso txarrak izan dituzte hastapenetik, bertan eraiki nahi zuten zelaigunea zela eta. Herriko etxeak etxe bizitza eta auzogune berri bat egin nahi du bertan, klubak ordea zelaian ditu eta auzapezari egozten zion diru nahikoa ezin bertitzea hiriko taldearentzat. Salerosketaren berri emateko prentsa horrekoan ere gogorarazi duenez. L'histoire du fait qu'en rugby professionnel, il n'y a pas de modèle économique réel sans stade. Errugbi profesionalean ez dago eredu ekonomiko errealik estadiorik gabe, eta hortan saiatu naiz 2018tik klub honi etorkizun bat emateko, baina arrazoi ezberdinengatik ez da egin. Eta azken saiakera berriki Donostian egin zuten mini estadioa berritu nahi zuten, eta bertan taldearen estadio berria eraiki baina alkate donostiarrak ere ez zuen onartu. Kluba euro baten truke salgai jartzen zuela esan zuen orduan Aldizek, eta orain salmenta ofizial egin daia da. Zaleak pozik errupia maite dutenen esku geratuko dela uste baitute, eta ondorioz etorkizun oparoa espero dute une honetan 2. mailan dagoen talde zuri-gorriarentzat. Lagungo treina berri zibilki, talen egunetik, mundua aratunat goiti eta beiti, 100 urte bete dituen trein maitagarrian. Denak biziki pozik, gaur berritz hastea, jende bada, denbora hor dugu gutxi gora bera, eta bai, hasten gira sasoin berri bat, erranduzun zela, 100 urteekin. Ipar Euskal Herrian bisitari gehien hartzen duen leku hau egiazko ikurra bilakatu da mende batez. Erraten da, lagungo treina egiten dela 3 aldiz bere bizian, behin aurra girelarik, behin buraso girelarik aurrekin, eta itatxita matxi girelarik bere aurtikiekin. Ordu erdiko bidaia egiteko, San Inazio Lepotik gailurreraino, bisitariak alde guzietakoak. De Arrigorega. De Madrid. De Girona. Durangotik etorri gara. Gustatzen zaidala biztak. Lehenengo aldia da, bai.
Bai, eta oso polita da, egia zen, bueno, gaur aterri dago eta aprobetxatu dugu. Eguna gainera uste dut gaur irekitzen zutela, trena, eta bueno, egun pasa etorri gara. No, ateri dago, bino aizia hotza dago. Hotz pizka bategaz, baina oso polita dira biztak eta momentutxo bat gozatzen. Oso ibilbide polita da, oinen zeo bizikletaz edo nahi duzun bezala ere oso polita da, eta bueno, biloba genuen itxian, eta bueno, treneko esperientzia gaina oso polita da tren hau, eta bueno, egin behar da. Osoki berritu dute, 20 milioi euroren inbertsioa segurtasuna hobetu eta audiogidak proposatzeko. Beraz, bakotsak bere telefonu mugikorrarekin, eskaneatzen aldu QR kodigo bat, eta horrek ematen du eduki bat, audio eduki bat, lagungo historia hori buruz, trenaren berezitasuniri buruz, fauna eta flora eta abar, eta hori dugu frantsesez, euskaraz, espainolez eta inglesez. Urtero milioi bat bisitari igotzen da onaino, larrun kaskoraino, eren bat tren txiki honetan ibiltzen da. Helburua ikuspegi zoragarriez gozatzea.